Ich werde ihn leider nie wiedersehen. Verflixt und zugenäht! Das kann doch einfach nicht wahr sein! Kaixo, Herriazale. Bi egun falta zaizkit Göteborgera iristeko, Jose Antonio Agirre lehendakariak burututako iesaldian bezala, bertan Riora doan itxasontzi bat hartzeko. Itxasoa ari naizela, bainua hartu berri dut eta egia esan ura epel-epela zegoen Suedia izateko. Eta alga gutxi batzuk kenduta, garbi xamar ere bai. Atzetik duran zikarioak harrapatzen ez badau, bidaia oso atzegina izango dau. Askoz ezatzeginagoak izaten ari dira, ur irekietan gorotz puzka artean ari omen diren triatleta eta igerilariak. Lehengo batean aipatu nuen, obren korrupzioa eta dopina zirela eta olimpiar jokoak sudurra estalita jarraitu beharra dagoela. Eta igerilarien kasuan hori ez da metafora bat. Herrialde txiroek guztiz garatu arte itxaron behar aldute lehiaketa hauek antolatzeko, ez da erantzun erraza duen galdera. Nik nire bidea jarraitu beharra daukat, Suedia ezin garatuago honetan. Aio, Herriazale!